Amairuan, Santurtzuko txistulariak ere Bilbon egongo gara. Presoen eskubideen alde. Haupa, etorri guztiak eta animatu, etorri gurekin. Urtarrilaren 13an Panderoak eta soinuak Bilbora. eta presoak. Lehen bailen Etxera. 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 Kaixo, aurreztiko tunka batuka da taldie, urtarriak 13 Bilbon egongo gara bertako pasterak girotzen. Preso zerenariak etxera egin Torri zuere! Zaindago ama, zaiaita, zaian greta lagunak, otoratorez gadira, atorratorez zera. Zaindago ama, zaiaita, zaian greta lagunak,